Zerk egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak. Zenbat laino beltz, besarkada bat behar duzu, baina kiratxa jasan ezina da, bakarrik zaude. Bueno, urte hau izan da gora beraz beterikoa egia esan. Duela urte bete aurkeztu nuen Barrakaren ideia, bozetu batzuk, ideia batzuk, olako mock-up, edo irudi batzuk, bideojokuaren irudi batzuk, baina ez zegoela bideojokurikan. Eta hori, urte hasieran egon nintzen bueltak eta bueltak ematen, jokua nolako izango zen, bai itxuraldetikan eta batez ere programazio eta jokagarritasunaren inguruan, bai? Azkena, nola jokatu behar da jokua, bale? Argi dago, bideojokuak Barraka batzuetan gertatzen dela eta protagonistan orden, baina bai, guzti hori oso polita da, baina nola jolasten da eta guzti hori egiteko dago, bai? Egiteko zegoen. Orduan, horreri bueltak ematen egon nintzen, zalantza eta duda eta burua uste askorekin, baina azkenean, diseinu batera iritsi nintzen, eta behin ja jokua gutxi gara bera garbi izan da nondikan joango zen, horreri bueltak eta bueltak ematea. Esan beharra dakat, ni orokorrean beti izan naizela persona bat, lan egin izan duela gehiago itxuran, esan edot, ilustrazioan, animazioan eta bar. Eta berez beti bideojokutan ere alde gogoena lantzeko izan da hori, iruditzen zait. Alde divertigarriena eta nire espezialidadea hori dela. Eta aurten, nahiz eta animazioa eta diseinuak izan hori nire zati gogoenak, azkenean nahi baina denbora gutxiago eskaini dira, zati, programazioa eta jokuaren diseinua eta lan erraldoi bat da, eta gainean niretzako bereziki zailak dira, bai? Erez, aurten edukituan momentu de burua uste okerrenak programazioarekin izan dira, diferentzia. Orokorrean esan behar dakat, emaitzarekin oso gustora gelditu nahi zela, hasieran ideia oso zabala zen, zabalegia, ez zegoen bat ere definitua, eta azkenean arronago ideia hori hartu, eta nola definitu dan, eta nola forma eman dio dan. Egia da, bidean ideia asko albo baten gelditu direla, askotan oberako, zatik argi dago gauzei forma bat ematen zaienean, gauza asko zehaztu egin behar direla. Proiektuko gauza errexena izan da, agian, nik uste dut orokorrean grafikoekin ondo pasadoala, nahiz da burua uste bat diren, orokorrean esango nuke, atal divertigarriena beti bezala, grafikoak eta plastilinarekin lan egitea izan dela, bai? Zailena zein izan den, nik uste dut zailena, programazioa aparte, izan dela garatzea bideojoku bera edo berbera, bai mugikorrentzako eta bai ordenagailuarentzako. Normalean, bideojokuak plataforma bakarrarentzako garatzen dira hasiera batean, eta gero denbora batean egiten dira, beste plataformentzako bertsioak. Baina nik argi nuen, nahi nuela, alik eta jende gehierentzako iristeko, nahi nuela bai ordenagailua eta mugikorrentzako bertsioak lantzea. Eta horrek burua uste asko ekarri dizkit. Barraka da plastilinazko abentura eta puzzleko bideojoku bat. Persona batentzako bideojoku bat. Bertan, Ainhoa izeneko neskatxa kontrolatzen dugu, nun sartu berrez den barraka batean sartzen den, gaina hori, eraikitzen ari dira barrakak, edo montatzen ari dira, bera amak txurrerian lan egiten du, eta esaten dio. Oraindik eraikitzen ari dira, kontu zibili zaitez, etxe sorginduan sartzen da, kutxa bat eraikitzen du, eta benetako sorgina bat ateratzen du bertatik. 5 urte harrapatu zijoan, eta mendeku moduan, plaza, herriko plaza edo barraken plaza, sorgindu egiten du, eta gure helburu izango da, sorgina garaitzea, bai? Garatzerako garaian, imaginatzen nuen jolazten, orokorrean nahi nuen izatea bideojoku bat famili guztiarentzako, bai? Batzuetan esan didat, zer da aurrentzako, nolaen plastilinakin eta bai, argi dago, Barraka nahi dudala aurrek jolastu alizatea eta aurrek jolastea, baina gehiago nahiagut pentsatu dela familia osoarentzako bideojoku bat, bai? Bai, helduak, zein gazteak, ibili daitezkeen joku bat, eta beraientzako ere disfrutagarria den bideojoku bat. Nik egin nuen bezala, bere egunean, ez da lantzarik edukitzeko sormen bekara aurkezteko. Ez da inoiz jakiten, nik bidaltzegatik bidali nuen nire ideia xumea, eta azkenean hori beka hautatu izan nintzen. Aurten ere aktore bat hautatu omen da, asko gustatzen zait Gerediaga elkarteak, nola
gaia edo laguntza urtetik urtera kulturako atal desberdin bateri ematen dion, oso aberasgarria iruditzen zait. Eta esan beharra dakat hori, buruan baldin baduzute zerbait eta zuen urteko gaiarekin baldin badijoa ez zalantzarik izateko aurkezteko. Barraka gaur bertan eskuratu daiteke Zomorro Estudioren hitz.io webgunean, bai? Ordenagailuarentzako, badakit ordenagailuarentzako ez dela jende askoren gaina iritsiko, berez gaur bertan nahi nuen Androidentzako preste egotea, Googleen Play Storeen egotea, baina arazo tekniko edo burokratikoengatikan hemendik egun batzutara preste egongo da, beraz hemendik egun batzutara edo aste betera edukiko zute Google Play Store edo Androideko denda nagusia. Barraka, Zomorro Estudioren barraka izan.